Kaixo lagunak, hemen gaude galtzeko bidean dagoenari buruz hitz egiteko. Kasu errealak bilatzeko atera gara kalera. Begira, preso bat. Bakean, lo egin nahi dut. Jendea gutxiago lan egiten badu, guztientzat lan egongo da. Ni nagia naiz. Lan gutxiago eta nagikeria gehiago. Hemen bero handia dago, nire etxea desegiten ari da. Orain, homeless bihurtu naiz. Ze beroa. Munduaren beroketa. Fideltasuna ez dago modan. Berriro gauza bera pasatu zait. Horrela ezin da bizi. Konpromesuaren beldur gara. Nire txakurri joan da. Presak, presak, presak. Denak presaka dabiltza. Presaren arazoa. Azkenean, denbora asko galtzen duzuna da. Aupa bizitza gendoa. Bakarrik nago, zagertzean, krisian, politika, presioa. Jendeak ez du ulertzen nire kultura. Ez ulertu bat naiz. Harriak jatzutea gustatzen zait. Eta zuhaitzak moztea. Eta zerre ardiekin ibiltzea. Baina, Gran Biadik ardierekin ibiltzen
Naizenean, jendeak arraro begiratzen du. Denbora librea bukatu. Etxera bueltatuko gara. Guazen.